Zer buruz bide bihotz gabe, zerra maitasun zitala, zer gizontasun neurri gabea, zer zentzu gabe kuergela. Zer gertatzen da Euskal Herrian, zer karabiltza honela, zer itxuretan anai jatorrak, zer pakez ezin gaudela, zer esan nahi du jarraikera honek, zer zentzu gabea gerala. Nun gertatu da honelakorik, nun jaunak nun azpeitian, jesuita eta erlijioa besterik ez tantokian. Askatasunaz gaude zelako lau lagunarun zuan ginean, gure barrengo fede leiala aitortutzera itzbian, ekin ziguten lau erimila guztiz modu itxusian, ekin ziguten lau erimila guztiz modu itxusian. Gugandu ziran atzaparrakin lepotik ito nahiean, udazkenean nola enara kalambrearen gainean, hitz bat egiten utzi nahi ezik modurik onkerrenean, odolean ezin irukirik mintzutela barrenean, beldur ziraden bihurtutzeko norbait gure esanean, beldur ziraden bihurtutzeko norbait gure esanean. Garate jauna bergarakua, euskaldun jatorra berez, euskalduna bai ezkerrekua, apaizak ikusin nahi ez, heldu zioten zamarretikan lau puska egin beharrez, Santa Cruzanan odol beretik nazi dira gure ustez, aitai nazio sortu herrian bihotzonekuak daudez, aitai nazio sortu herrian bihotzonekuak daudez. Gomendiozan honen laguna, jaunun bat oinatiarra, otzikan gabela jadiote gizajoari bizkarra, tira eta bultza hautsi zioten soinean zeukan zamarra, ekustearen zeinen pizkorra berez dan azpeitiarra, askatasuna indartutzeko ez dago kuadrilla txarra, askatasuna indartutzeko ez dago kuadrilla txarra. Mila baziran lauzatitzeko ez aldalotxe euskalduna, atzerrietan aizer famaguk ekusi behar deguna, hau aldalege erlijioak erakutsitzen dizuna, modu horretan baldin badabil maltzurtzar bihotzastuna, bide hortatik ez da etorko Euskadin askatasuna, bide hortatik ez da etorko Euskadin askatasuna.